Biba Mirari Martiarena, biba Itzetik Hortzera. Kaixo, Mirari! Kaixo! Arratsaldeon! Eseri lasai. Hortxe. Zer moduz? Ongi? Bai? Bai, zuek ere bai? Primeran? Bai, primeran. Bai, ez da. Primeran, batez ere, Itzetik Hortzera 89an hasi zen, Bai. urte pila pasadira geroztik, eta urten estreinekoz zu aurkezle, zera dituko zara, gai jartzaileranak egiten, Mirari? Bueno, tokatuko zaigu, hortatik ere bai, eta, bueno, ari gara. Oraingoz aurkezle lanari neurria hartzen, pixkanaka. Bueno, pantailaren aurrean orain, baina programaren gidoilari gisa, ez da lehenbiziko aldia, denbora bat daramazu dagoeneko, orain biak uztartuko dituzu? Bai, iaz hasi nintzen gidoilari bezala, eta, bueno, urten bi lanak batera egiteko erronka dut, eta bueno, gustora, ez? Nik uste dut, iaz gidoilari aritzeak lagundu didala ikusteak saioaren beraren funtzionamentua, eta ikustea Eider lanean nola egiten zuen, eta eredu bat izatea baita ere beti ongi dago, eta gustora. Aurkezle berria du Itzetik Hortzerak, beste berrikuntzarik ekarriko du aurten? Bueno, irudiak berak ere aldatu dira, ez? Grafismo aldetik eta aldatu da, eta ikusten ari garen bezala sketch moduko batzuk ere sartu ditugu gaiak emateko moduan, eta umore ukitu hori, nire ukitua dena ematen saiatuko gara. Lagun artean aspaldi esaten omen zenuen, zuketeben programa bat aurkeztu behar zenuela. Bai. Zer moduz, pantaila aurrean? Ongi. Bai? Bai. Egia da, hori esaten hasi nintzela, hemen lankideen artean eta duela 4 urte dola, eta lehenengo aldian esan nuenean, izan zela isilune deseroso bat dola, hau esaten ari da, ez? Alegia, inorketzuen zure alde momentu horretan ez emango. Eta nik segurun ez dare, baina, denbora batez hori errepikatzen egon naiz, eta azkenean iritsi da. Askotan errepikatu duzu, Mirari. Bai, eta nire ingurukoek esango izute, eta bai. Bueno, truko hona da ikasiko dugu errepikatzearena. Haizu, eta errepikatzea zari garela, askotan errepikatu behar izan dituzu programako atalak, gauzak, atzeko grabazio horiek nola doaz? Moztu askotan edo? Bai, ari gara. Horretan ere, batzuetan ez delako erreza esaldi bat esatean, paperean modu batera idatzita duzu, beste modu batera esaten duzu, olako hankasartzeak egongo dira, eta toma faltsuak esaten direnak, bai, egongo dira. Ez ditut oraindik ikusi, baino... Mirari, esan dugu gidoilaria ere bazarela, guk hemen txiste txarrema botatzen baldin badugu, gidoilari botatzen diegu errua. Zuk ezin duzu horrelakorik egin? Ez. Dena zurea da? Bai. Bai, atzo lankideen artean eta hizketan ari ginen, eta bai, gaur hondartzara joango gara grabatzera, eta uretan sartu behar dut, eta ez ziaten sinisten. Baina, nork esan dizu hori egin behar duzula? Zu, nik. Eta zuzendariak gaizkak esaten zuen. Baina, bera, gidoilaria, berak egite ditu proposamenak, eta berak egin behar ditu, ez? Orduan, baina oso ongi pasan nuen egia esan. Atzo atxaldeko grabaketak, bai, asebete eta itzuli nintzen etxera. Eta zeuk esan duzu bertso munduan etxean bezala sentitzen zarela, zuk ze eman nahi diozu Itzetik Hortzerari? Galdera potoloa da hori, Bai, ez da? Eta hauntzaren gauerdiko ez da. Ikutu eman nahiko zenioke edo ze? Bueno, zakit nire ikutua, ez? Mirari Martiarena umore egintzarekin lotzen da, eta hori eman nahi nioke, elkarrizketatuak eroso egotea nahi nuke, eta, ahalik eta modu finenean azaldu saioan ni naizena, dakidana, baina bertsoak ematen didana baita ere. Irailaren 16an eman zuen Euskal Telebistak zuk aurkeztutako lehendabiziko Itzetik Hortzera eta irudia ditugu. Nik ez dudala inoiz saio bat aurkeztu, hoi badakizute. Ez dela broma, Itzetik Hortzeran 34. denboraldia aurkeztia. Bueno, bale, ez badakazute beste inor, nire honek egingo dut. Animo ba. Bale. Ongi etorri, hau Itzetik Hortzeraren 34. denboraldiko lehenengo programa da. Gaurkoan, Ilaski Serrano aurkezlea elkarrizketatuko dugu. Eta horretaz gain, bertsorik ez da faltako. Plentziako eta Muetzeko jaialdietako bertsoaldiak izango ditugulako. Horrela ongi! Esaten da, ETB dela bere etxea, baina nik uste Euskal Herriko etxe guztiak dituela bere.
Gutxi izango dira Euskal Herrian, azken 20 urtetan, telebistan, irratian, zu bezain beste elkarrizketa egin duenik? Plazer hori eta hori eukidot. Azkenien gure lanbidietan ez dagoelako jakiterik gizar zer dauen eta bitu, ondin jomen gauz. Bai. Oiartzun, Errezil, Bastandarren Biltzarra, Usurbilko jaiak... Bueno, ukitu alen esaten zenuen, ez da, hori ikusi zaitu, ez? Umore ukitu eman diozue, baina gero serio ere jarri zara, momentu batean, ez? Hori ere egin behar da, ez da, ze pantailaren atzean bertsozale serioak ere badaude. Bai, eta badakigu bertsolariak ere, serioak direla edo zaretela, eta orduan, bueno, pixka bat, hori ere zaindu nahi dugu, ez? Ez da humore saio bat, hitzetik hortzera da. Hori ere argi geratzea nahi nuke, baita ere. Eta programaren jarraitzaile fidelek zer esan dizute? Egia esan, feedback askorik ez dut jaso. Apunte agertzen hariko dira. Bai, bueno, batzuk bai idatziate, eta zorionak, eta eroso ikuste zaizu, eta bai, nire inguruan eta esaten hasi nintzenean, aurkezle izango nintzela, hitzetik hortzera, jendea etzen harritu. Oso modu naturalean bazen garaia, esan didate baita ere, eta bai. Lehenbiziko egun hartan denak isil-isilik utzi zenituen, eta gero jendea etzen harritu. Bai, eta orduan, bai, ikusi dutenek eta gustora ikusi dutela esan dute, eta, egongo dira, gustatu ez zaionik agian, eta hori beti izaten da, Mirai. Horiek ez dute zer esaten, bitartean aurrera jarraituko dugu. Eta zu nola ikusi duzu zure burua? Egia esan, gidoilaria naizenez, nerone aritzen naiz edizioaren zati batean. Orduan ja aurretik ikusten hasia nintzen nire burua. Saioa azken aldiz osorikan, ostiral goizaldean ikusi nuen, eta gero, larun batean, behatzietan, bazpa ere jarri nuen telebista ikusteko egia zen emango zutela. Ez duen hola, erabate sinisten, bai, hau da urretik bagenekien, eta, irailean, eta iraila iritsi da, ez? Eta, ez dut gaizki ikusten, baina, akatsak ateratzen dizkiot. Baina, saiatzen naiz nire buruarekin hain gogorra ez izaten. Aurrez Joserra Gartzia, Jon Artano, Saroi Jauregi, Eider Perez, denetik pasatu da izen handiak pasatu dira. Bakoitzak eman dio bere ukitua, bere nortasuna programari? Bai, nik uste dute bakoitzak bazuela bere estiloa, ez? Aurkezle bakoitzak pertsona bat da, pertsona bakoitzak estilo bat du, eta markatu du, ez? Horrek hitzetik hortzeraren izaera, nik uste dut. Zu ikusle ere, hitzetik hortzeraren kontsumitzaile ere izan zara eta bazara. Zuk nola nahiko zenuke zu ikustea, ikusleek, bertsozaleek? Beste etxeko bat banintz bezala, ez? Beste bertsozale bat bezala, gonbidatuarekin hitz egiten, saiatuz beraiek egingo lituzketen galderak egiten, ez? Askotan elkarrizketak egiterakoan eta nik behintzat prestatzen dudanean, jendea urduri etortzen da, ez? Eta nik beti esaten dut, ez dakizun ezer ez dizut galdetuko. Ze askotan ez beti adituak beraiek dira, eta gu gara jakin nahi dugunak, eta nahi nuke jendeak hori jasotzea, ez? Mirari Martiarena bertsolaria ere bada? Bueno. Edo izan da? Izan dakoa, edo ibilitako, ez. Ez da gutxiago ere. Hau da, uzten dio norbaitek orduan bertsolari izateari? Nik uste dut, bai, ez? Bertsoak egiteari. Nik bertsolari ez dut inoiz nire burua sentitu, hori ere hala da, baina, gaur egun ez dut bertsorik egiten. Noizean behin bat ematek eskatzen badit zerbait berezia denean, baina, Bertsotan ez, baina arpa jotzen bai. Horretan artista zara edo artistak zarete. Saiatzen gara. Zer moduz? Demoraldi bat egin duzue? Bai. Zer moduz? Ongi, oso Arpa gustora. jotzen podcasta? Podcasta, bai, eta gustora. Nola esan duzu podcasta? Podcasta, bai. Ze podcast bat edo zeinek egin dezake. Egia da. Hori da. Eta guk argi genuen, gure podcasta izango zela. Eta oso ongi, oso gustora, esan gonbidatuak ere bikain portatu ziren gurekin, eta bai, idoiatani gustora ibiltzen gara. Zer moz moldatzen zarete ongi? Bai. Bai, podcasta egiten duzu, baina aserretzen zarete tarteka edo ez? Uste dut ez garela inoiz aserretu, Benetan? Ia ere ez? Ez?
Ez. Begira. Ja? Bueno, ba, horrek beste podcast bat Bai. merezi du, ezta? Bai. Ez aserretzearena. Bueno, urrengo denboraldirako, Ze izango da, urrengoa? saiatuko gara egiten, baina bai, gai bat izan liteke, haserretzea. Bueno, luze edo motz, ikuskizunarekin ere Bai. arrakasta bikaina izan Bai. duzu, zenbat emanaldi, baina ipatu zen egun, baina? 150 buelta egingo genuen, bai, ostiral hontan Baionara goaz. Oraindik jarraitzen Bai, duzuelako, bai, oraindik bai. deitzen dizuete, oraindik Bai. badira herri batzuk pasatu etzaretenak oraindik? Bai, oraindik badira batzuk, eta bueno, batzuetan bi aldiz, bigarren aldiz ere joaten gara, eta bueno, ari gara. Udazkena osatzen, egia da herri asko ez zaizkigula geratzen egiteko, eta bueno, bai, pozik gabiltza horretan ere. Bakean dagoena, bakean utzi hortik dator, ezta? Luze edo motz, hori izan zen hasiera? Bai. Ikuskizunaren hasiera? Bai, bakean dagoena bakean utzirekin 2 urte zaritu ginen, 2018tik 20ra. 20ko udazkenean estrenatu genuen Luze edo motz, eta bueno, ja 2023an bukatzen ari den honetan, ari gara prestatzen emanaldi berri bat. Hori galdetu behar genizun, beraz jarraipenik izango du honek? Bueno, ez da jarraipena, baina bada, Idoi eta biok izango gara, berriz holtzan, berriz bakarrizketak egiten, eta bai, bueno, primizia bezala botako dut. Bueno. Eguna badugula, azaroaren 3 izango dela. Estreinaldia? Emanaldi berria. Bai. Orduan, prestatzen ari zarete, baina nahiko aurreratuta daukazu orduan. Bueno, edo ez, Baina azaroaren esan duzu? 3an. Azaroan Bai. Aizu, baina mirari, eta zuk noiz atxeden hartzen duzu? Ze podcasta egitekotan zarete, saiatuko mentzarete. Emanaldi berria prest daukazu, hitzetik hortzera aurkezle. Lo pixka bat ere egin beharko da, ez? Bai, egun hauetan egia esan ez dut ongi egin, baina bai. Bueno, denerako denbora ateratzen dugu, gustora gabiltza. Ni oso asebeteta sentitzen naiz komunikazioan, umorean, eta aste hauetan bereziki oso sortze prozesu politia bizitzen ari naiz alde guztietatik. Eta ideietan fresko, beraz, olatua aprobetxatu egin behar da. Noski. Aprobetxatu egin behar da.